nintzela, atera zelalako casting moduko bat, iragarki moduko bat, telebistan, abeslariak behar zituztela, dantzariak behar zituztela, antzesleak behar zituztela, eta gero nik ikusi nuenean abeslariena, ezakite ze kortozirkuito mota gertatu zen nire buruan, telefonoa hartu nuela eta gurasoi ezer esan gabe, pentsa, DBH-ko lehenengo mailan nengoen. Gurasoi ezer esan gabe deitu eta apuntatu nintzen froga batera, ez? Eta karo, esan zidaten froga hori Donostien zela, honbar nintzala egun batean, karo, ni zizurren bizi nintzen, Iruñan bizi nintzen. Orduan, karo, gero gurasoi esan bara izanien, behituen, apuntatu nahi zonetara, igual egun batean eraman barko nantzue Donostira, ez? Eta, bueno, gurasoak pozik, esan zidaten baiet, eraman guri ditela. Eta, bueno, bidaia gogoratzen dut oso ondo, ze imaginatuko duzuen bezala, nik nire buruari bidaltzen dizkion mezuak oso positiboak ziren. Del tipo, bueno, zurine ez dakize demostraritzara, zeputarretz gizuzte hartuko, osea, nolatan, zer dela eta ez, animatu zara. Hori, oso meso konstruktiboak, ez, nire buruari bidaltzen. Beha zer toke ironiko, ez da? Eta, bueno, iritsi nintzen, egin dituen proba ezberdinak, eta, bueno, antza, enun nahi gaizki egin, ze hartu ninduten. Hartu ninduten telebista saio baterako, kastin horretara ez dakitzen bat gazte, 300-400 gazte aurkeztu ziren, eta hartu gintuzten 15, ez? Orduan, karo, hori janerentzako lehenengo impresioa bezala izan zen, tipo, ostras, igual, ez dakit, igual ez eta ingaizki egiten, ez? Eta, bueno, horaz izan, pentsa, ez? Nire logela barruan egitetik, salto, nora eta telebistara. Osa, telebistan, kameren aurrean, eta azkenean, Euskal Herri osoaren aurrean. Ze gaur egun bat telebista ez da inbeste kontsumitzen, baina garai horretan desente ikusten zan, ez? Eta gure saioa jende asko ikusten zuen. Orduan, bueno, niretzako izan ziren horrela ibili nintzen 2 urtez, DBH-ko lehenengo eta bigarren mailan, juten nintzen ostiralero, etortzen zen pertsona bat nire bila, herrira, eramaten ninduen Donostira, eta egoten nintzen ostiral guztia, atxalde eta gau parte bat, Miramonen, ETB-n, grabatzen. Gau horretan juten ginen Durangora egiten genuen lo, eta hurrengo goiz eta eguerdi guztia grabatzen ematen genuen. Eta horrela eman ditun, 2 urte, DBH-ko lehenengo eta bigarren maila osoa, asteburu ikasturte osoan zehar. Eta, karo, nengoen zoriontsu. Osea, nengoen zoriontsu, ze egin nintzen guztoko nuena egiten, egia da banuela denbora gutxiago, ez, ikasketei eskitzeko, eta, karo, obviamente, gurasoekin elkarrezketa bat izango, eta santziaten ez. Momenturen batean, ikusten baldin badugu zure notek bera egiten dutela, edo lo típico de como se te suba la cabeza, zaplasteko bat emateaz gain, amaituko da kontu hau, ez? Eta, bueno, ze kuriosoa den, zuek ezagutuko duzu ezertan motivazio hitza eta motibatuta egoteak zer suposatzen duen, baina nire notak orain, momentu horren arte ziren nahiko normalitak, bale? Ongiak ataratzen ditun, oso ongiren bat, bikainen bat, nahikoren bat, tartean ni letretazkoa naiz eta zientzietan penkoren bat, eta hasi nintzanean programa honetan, astero ikasi behar genituela 3 kantu, buruz, letrak, koreografiak, asteburua ematen nun grabatzen, ez, eta astean zehar ikasi behar ditun, ez, denbora gutxigo. Bueno,